donostiar izateko modu asko daude. Ez dago bat eta bakarra. Zentroan bizi direnak eta auzoetan bizi garenak ere bagaude. Hilabetea justu-justu pasatzen duten donostiarra asko daude, tamales. Irian bertan jaiotako donostiarrak daude eta kanpotik etorri eta hemen aterpea aurkitu duten donostiar berriak ere bagaude. Donostia ez da kolore edo bizi modu bakarreko hiri bat. Eta hori da bere aberastasun eta potentzial nagusia. Ni eskubaloiko jokalaria eta entrenatzailea izan naiz urte askotan. Eta bi bereizgarri argi izan ditut. Jokatzen nuenean nire onena ematen saiatzen nintzen taldearen alde. Eta entrenatzailea nintzenean aldiz nire taldeari bere onena ateratzen saiatzen nintzen. Entrenatzaileon ezaugarrietako bat zera da. Gure jokalarien potentziala ikustea. Potentzial hori ezkutua, barruan daukaten hori, batzuetan beraiek ere jakin gabe. Eta barruan daramaten potentzial hori atera behar da helburu konpartitu bat baten bila. Beraberako entrenatzaile izan nintzenean, hori izan zen nire buruari jarri nion erronka. Taldearen potentzial guztia ateratzea. Beti ere, balore etiko eta sozialen oinarritutako proiektu bat garatuz. Proiektu euskalduna eta feminista. Eta hori da, nik ere, hori da nik ere Donostian egin nahi dudana. Zeren nik uste dut hiri honek bere potentzialitatea garatu gabe daukala. Bere aktibo eta indargune nagusia, bere hiritarrak, bigarren planoan kokatzen dituelako. Horregatik, hiri hau entrenatu behar dugu Donostia bere bertsiorik onena izateko. Donostiarrek hiriaren lehen planora itzuli behar dute. Kanpainako azken astean falta da. Eta gauza bat esango dizuet. Eta hau hola da. Eta bestela galdetu. Partiduetan azken 10 minutuak dira garrantzitsuenak. Hor irabazten dira partiduak. Benetako lehia bukaeran dago. Horregatik, animo EH Bildu partidua jokatzera eta irabaztera. Guazen! Gipuzkoaren gehiengoarekin konektatzen duen proiektua daukagu. Eta Gipuzkoaren nahiak eta desirak beteko dituzten instituzioak behar ditugu. PNV-PSE akordioa ez da Gipuzkoako gehiengoaren isla. Ez da ere Gipuzkoaren akordiorik gogokoena. Eta ez da ere Gipuzkoak behar duena. Eliteen intereseko akordioa da, ez Gipuzkoarrak erdigunean jarriko dituena. Akordio berriak behar ditugu, zabalagoak, herriaren borondatea eta aniztasuna kontutan izango dituenak. Eta argi eduki ezazue, hau posible izateko Gipuzkoan EH Bildu indarra lehena izan behar du. Proiektua dugu, hautagai prestatua ditugu, eta gure proposamenak eta baloreak hurrengo akordio zabalen erdian egongo dira. Guk erronka jarri nahi ditugu, eta gaur botako ditut hemen. Zeintzu dira erronkak Euskal Herria Bildurentzat? Europar hauteskundeak zailak izaten dira, parte hartze bajua egoten da. Baina hala ere guk konbentzituta gaude,
ezker soberanistak berriz ere estaduan 1.000.000 bototik gora egongo dela eta hori ziurtatuko dugula. Ziurtatuko dugula Fernando Barrena Europan egongo dela. Hauteskunde orokorretan esan genuen 200.000 bozkaterako genituela. Ni gaur esaten dut 300.000 bozkatik gora egongo garela. Ego Euskal Herrian, zinegotziko buruan lehen indarra izango garela. Herri pila bat berreskuratuko ditugula, pila bat. Aldaketa mantenduko dugula Nafarroan, eta horretarako gu lehen indarra izan behar garela aldaketaren indarren artean. Eta Gipuzkoan eta Araban eta Gasteizen irabazteko ateratzen garela eta irabazi behar dugula. Hoiek dira gure erronkak. Konbentzituta gaude asko beteko ditugula. Eta betetzen ez ditugunaren aurrean esango duguna, jarraituko dugu lanean bete arte. Jarraituko dugu lanean bete arte. Ez eduki inongo zalantzarik. Badakigu nortzu geran, zer geran, noragoa zen eta norekin. Eta bide horretatik inork ez digu bide horretatik aterako. Azken hitzak bide horretatik atera nahi gaituztenentzat egin nahi ditut. Ez gaituzue hortik aterako. Ez gaituzue hortik aterako. Mina egingo diguzue, ziur. Baina gu oso garbi daukagu zein den bidea eta bide horretan jarraituko dugu. Zeren eta elkarbizitzari buruz asko hitz egiten den herri honetan eta honekin bukatu nahi dut, gero igual ez dut bukatzen, eh? Gauza bat ere oso garbi daukagu. Elkarbizitza sustatzeko herri honetan euskal preso politiko guztiak errefuxiatu departuak etxean egon behar dira. Beraz, lagunok, animo asko, lana egin, eta abestiak esaten duen bezala, eta egun hauek aproposa dira, honekin bukatu nahi dut. Ta ez galdetu inoiz zer galdu genuen negar egin genuenean. Negar haiei esker orain itsasoa gera. Ora Euskal Herrepublika!